Bueno, Azkoitiko herriak beste gauza batzun artean, nik uste eta guretzako garrantzitsuna momentu honetan garapena dela. Eta garapenakin batean noski lana, lanaren sorrera. Lanaren sorrera hau lortu alizateko baita ere herri honek behar duna da, sorrera hori aurrera eramango duen nik uste ekipo importante bat. Hortan lan egin duna eta hortan lan egiteko kapazia daukena. Kontutan hartu eta adibide bezala, nik jarriko nuke azkenengo 8 urte hauetan adibidez, Azkoitiko EAJPNUek Azkoitiko udaletxean, kanpotik 34 milioi euroko inbertsio ekarri ditula. Eta hori azken finean kudeaketa eta gestio onaren islada izaten da. Baina ez hori bakarrik, lana sortzeko beste gauzatako eta garrantzitsunetako bat baita ere kanpoko enpresak erakartzeko ahalmena izaten da. Eta berdin azkenengo 8 urte hauetan, 8 enpresa etorri dela Azkoititikan inguruko herrietatik. Eta horrek sortzen du herri baten garapena eta horrek sortzen du lana. Eta lan horrek azkenean herri bateko desarroio guztia. Momentu honetan Azkoitiko Eusko Alderdi Jeltzaleak garapen eta lan hori sortzeko eta krisi honen aurrean baditu zenbait plan. Sektore ezberdinetan, adibidez. Lehenengo sektorean eta orain arte martxan dago berpiztu programa. Berpiztu programa landa eremuko garapenerako programa bada, eta bere helburu azkenean lehenengo sektore honetan lana sortzea eta desarroio bat aurrera eramatea da. Bai Marixan eta bai Elosun martxan dago, eta guk beste 3 auzotara eramango dugu. Adibidez Martite, adibidez Urrategi eta Azpurutxora. Hori lehenengo sektoreko garapenari begira. Bigarrengo sektorea, ikusi beste gaude eta hemen gaude, 5. fasea, industrialeko 5. fasea. Industrialde baten garrantzia herri baten ezinbestekoa da. Enpresak sortu eta enpresak erakartzeko. Eta aurrera begira ere, Azkoitiko udalak eta Azkoitia lantzen egin batera baditu zenbait terreno erosita, biharko hazkundeak garatzeko. 3. sektoreari begira ere baditu zenbait plan, merkataritza, herri baten anima, esango dugu ez, bertako komertzioa bultzatu, eta azken urteotan hauek gainera uste erlazio nahiko ona izan degula behaiekin, eta desente merkatari txiki ireki dira herri honetan. Turismo aldetik, iraurgi lantzenekin, zer esanik ez, turismoa bultzatu, eta garapena, arlo guztietan, sektore guztietan, herri honetan lana sortu alizateko.